Hau duzu, bi bertsu, nahi duzu neurri eta doinuan osatzeko gaia. Artista zira. Gaur ere, sustengu gaualdi batean aritzeko deitu zaituzte. Egun batez ausartua, bai nintzen bertsoetara, arrezkero joaten naiz, beti plazatik plazara, baina ez dut profesional, oiek duten begiradan, nire bidea xume da, eta sortzen du ikara. Gaur Baigorrira joan naiz, handik deitu dute ara, une goxo bat pasatu, dugu kantatuaz jada, esker onik jaso gabe, artistaren bizia da, irugara gardo edan, ta etxera itzuli gara, ta etxera itzuli gara. Eztabaidan anitzeko, mintzaira izketaldiekin, honetaz tartaz aritu, izan garan lagunekin, dirua bada bikainda, ta ez baldin badan berdin, hartzen baldin badugu guk, improvisatzen atsekin. Nire burua ez baitut konparatzen besteekin, bakarrik aritu nahi dut, aritu ahal bezain fin, eta plazaz plazaz nabil, nire bide ondan ekin, etxera itzultzen bainaiz,